Aurten ere urtero bezala, milaka bizkaitar eta Euskal Herriko beste herri batzuetatik etorritako hainbat jende bilduko dan Bizkaiko kostaldean egun eder bat igarotzeko asmoz. Etorritakoen artean, bi erreportari zorrotz agertuko dira, eta jaiaren nondik norakoak zehatz-mehatz kontatuko dizkigute. Pentsa dezakezuenez, Ana Isabel Anitua eta Unai Iparragirre tartean egonda, plan bikaina izango dugu. Gauza interesgarriak kontatuko dizkigutela, ziur egon. Edozein modutan, guk kontatzea baino, beraiei entzutea izango da hobe. Beraiek emango digute jaiaren berri. Kaixo, babai, hementxe gaude beste urte batez, Bizkaiako kostaldeko herri honek, Bermeok, Madalen eguna nola bizi duen kontatzeko. Bueno, eta ez bakarrik Bermeon izan ere Madalena bai Bizkaiko eta Euskal Herriko herri askotan ospatzen dira eta jente asko hurbiltzen da jai honen inguruan. Batez ere, Elantxoben gure bidaia bukatuko den erlekuan. Eta hemen gertatzen den guztia, lehenengo eskutik eta gertu-gertutik bizi dezazuen, Ana Isabel eta biok jota festa giroan buruelarri murgildutan, ikusten dugunan hitzez hitz kontatuko dizuegu, baina orain sentitzen dut Ana Isabel, ze nik joan beharra daukat, zaidazkat eta. Nola joan beharra daukazula eta nora joan behar duzu eta nola? Baitxasun tira, barkora? Ah, klar, elkarrekin goaz. Ez, elkarrekin ez sentitzen dute, Ana Isabel. Zu bezalako pertsona bati dagokion tokian joango zara, eta ni bezalako parrandazale bati dagokion tokian. Bueno, nik ez dute ezer ulertzen, baina hala izango da, badakizue, Unairen kontuekin sekulan ere ez da jakiten. Era honetara abiatu da bikote xelebre hau, Bermeon hasi eta Elantxobera iristeko asmotan. Bidaia ere berezia izango, alaitasuna eta umorea nagusi, jakina, malenak dira eta. Hemetxe gaude Bermeoko portuan dagoen Santa Eufemia Eliza parean eta oraintxe mezatatik ateratzen ari dira guztiak, bai alkatea eta udal zinegotzi guztiekin batera. Hemetxe ikusten dugu Juan Carlos Goienetxea, Bermeoko alkatea, bere alkate makila eta guzti, eta atzean berarekin batera udal zinegotzi guztiak arrantzalez jantzita doaz, urdin-urdinez, eta lepoan daramate pañuelua zuri urdina, eta guztiak jaian murgiltzeko prest. Laster hasiko dira jotzen ere Bermeoko udal txistulariak, Madalena doinua, eta honekin batera porturuntz abiatuko gara, bertan itxasuntzia hartzeko, hain zuzen ere guri dagokiguna, Unaik lehen esan duen bezala, untzi ofizialean joatea, hain zuzen ere Salvador Divino untzian joango gara, eta bertatik kontatuko dizuegu guztia, bertako protagonista guztien berri emango dizuegu, bai alkatea, teila, ikurrina, txistulariak eta guztien berri, eta zer esanik ez, alkate makilaren berri ere emango dizuegu. Bera ere protagonista izango baita Elantxobera iritsi bezain pronto. Beraz, beraiekin batera eta musika hasten denerakin batera, porturuntz abiatuko gara.
Iritsi gara Bermioko portura eta hementxe dago gure untzia. Salvador Divino hementxe sartu eta Elantxo berantz abiatuko gara. Baina hori bai, kontuan izan gaur Bermeoko jai nagusia dela eta udal ordenantzak esaten duen guztia zehatz eta mehatz jarraituko dugula. Hau da, hemen joan, teia bota, ikurrina jarri eta gero Elantxo ben alkateen arteko makilen aldaketa ere ikusiko dugu. Beraz, gustua baduzue, zatozte gurekin? Bueno, balantza batean, bagoa Salvador Divino untzian, atera gara Bermioko portutik, eta sirena hotz batez atera gara jendea gainezka untzi honetan, eta ez bakarrik honetan, hemen inguruan ikusten ditugun untzi guztiak ere jende gainezka doaz. Ikusten duzue gure kamera ere erdi balantzaka, baina bueno, iritsiko algara behintzat Elantxo be aldera. Gaur protagonista asko izango ditugu, alde batetik Bermeo da protagonista nagusia, izan ere Madalenak Bermeoko jaiak baitira, hori argi eta garbi gera dadila, kexa batzuk ere izan ditugu eta beste protagonista bat noski Izaro Irla da, ikurrina, teia, alkatearen makila ere protagonista, baina hemen ditugun bi hauek ere protagonistak bilakatuko dira une batetik bestera. Gurekin ditugu Hilario Aurtenetxe, kaixo Hilario, egunon? Kaixo, egunon. Eta beste alde batetik Joxean Apraiz, Bermeoko udaleko zinegotzia. Joxean, egunon? Egunon, bai. Bueno, eta zergaiti dira protagonista, zeregin handia dutelako gaurko egunez. Hain zuzen ere, beraiek beste bi lagunekin batera, Izaron ikurrina jarriko dute. Eta okerrezpanago ez da aurten aurreneko aldia. Hilario, aurten aurreneko aldia ez? Aurreko urteetan ere horri bilizara Izaron gora. Bai, 14. urti da. 14. urtea. Bai, eta nire alboko urte asko, ez da itzemat, bai urte asko. Ez bueno, ni sarritzen naiz, seigarren edo zazpigarren esango da, eta bai, inok ez da gure junda, azkanin beti-betiko kaputeten gara, gauze bardinetara. Bueno, inok ez da nahi jun, badakigu oso polita dela untzitik ikusteko, nola jartzen duten ikurrina. Izan ere, Izaro ikusita, erraxamarra ematen du, baina hor badira, arazo txiki batzuk Izarora igotzeko. Bai, beran ez da errezaizeti daulakon jausten zatizek, da pizarra modure ez da itze hor tekniko. Kaiola tipue, arrizek kaiola tipua da, soltu noten da, orduen laprazdeitzeko errezoten da. Gorantzien ez da ine penaza bai, berantzien bai, asko igarten da berantzien. Dau beste bide bat, tardaten dena 45 minutu, iziliari buelta guztia mon. Bai, baporak orduan itxaron bidaue denporazko udaletxeak, eta balantzadakaz da Mari eta horregaitxe gintzen du, bide txarretik, gora izen da bide txarretik bera, bajetu 10-12 minutuan nolan. Bueno, Bermiotar hauek argi gelditu da oso gogorra direla eta oso jaioak lan horretan. Hilario, esan duzu 14 urtez Izaron ikurrina jartzen, zer esan nahi dauka ikurrin horrek? Bueno, ikurrine ipitzen da, ni hasi orduko Nikole lau. Bakizu ikurrine lehen probite gonzala eta ikurrine. Bueno, nik usten do, laster igual udaletxea behitu biko dau ikurrin ipin behar badan, ero Bermeoko ikurrine. Hori niri ustez, esan bilike Bermeoko ikurrine eta nik usten dut Josean Epe hor ahoz egon gulikila. Argi dau garbi, nire ustez, Izaro Euskal Herriz edala. Orduan, zer gaitzi nire ustez Bermeoko ikurrine? Bermeo dalako, eta Josean seguru nau hor ahoz daula. Argi dago, hori ez dako rezabastasunik, ez? Bermeo, San Juan, Izaro, Akatz, horreganak, Euskal Herri guztiko patrimoniza, bai batezbe geurito agaten jako hori ikurrine bertan imitxiez, batezbe Bermioku, nahiz eta Euskal Herri guztiko patrimonizu zen, hau da Bermiotarrak imitzen dugu ikurrine. Hilarioke haitzetuten dagoen apurtxu, Bermioko pendoi emin biharra, zer da, azkan leko askutatik dudetan eta imitzen dozkuelakon, ez gu, hortik orokorrien, opinioe, orduan argi geratxiako norena dan eta beti izan dela hola. Orduen horre ez dugu mongo amure inondik eta inoez. Edo bestela, bakoitzai, bata Bermeoko eraman eta bestak ikurrina eraman eta bia jarri ez?
Ba bai, hori nik usten dut gauze ederra dela, gauze politxe dela. Leki dongo txarto, goizen ikurriñe eta azpikue berminako edo, zer da? Bai, hori pentsako da. Bueno, guk hemendik oso ikusgarri izaten da, ez, ikurriña jartzen duzuenean. Eta zuek nola ikusten duzu Izarotik hemengo ambiente guztia? Gauze politxe da, ba, orain zabalin guzelako ez da ikusten horren gaine vapor. Horren motor txikiero vapor handizek. Bai, gero bertatik gutxik ikusten da dana, eta gero daule bai, txotxori eta dana, bai esan beti egiten duela ikurrin ipintze gero, bajetuten garia ziru lau minutu elizera. Egon zana elizie frailena danotak idulez, dela ermitxe bat egon zan, Madalenana eta gero konbentue. Ba, horra zuten gaiz ikusten du apurbet eta gero bajetuten gaiz egiduen. Bai, handi gutxik, bizte derra dau. Ja, Josan ezer dino bai, peta bai. Bai, beti baino bizte hobi dau. Goitxik askoz politxa ikusten da. Ez, bizte punto vista ezberdine da, ez da. Benetan politxe da. Da, izagon komentu buruz bezango neki txakutzu, eta hor sartu beharko leki gule esku eta eskatuko leki gu, ez da, patrimonio aldetik honor da, Bermeoko galetxi be hor implikeko leki, apurtxo pentsatu dugu erruinek konsoli eta sendotu behar dila, ze azkanen gitxik galtzin gauzelako. Nik eskatuko nahi kitzi bai, apurtxo kolaborazio eta ardurie danon partetik, bai, lehen geure aldetik, ez edo, argi dau. Bueno, hemen oso dotore etorrek gara guztiok ere, marinel jantzita, baina pentsatzen dut Izarora joateko, ez dakit, zapatila bereziak edo jantzi beharko dituzuela, ez? Bai, jamendako on jarropak boltsa baten eta kamizego ari ez, ja llegaten gauz, da enseguida kamize eta listo. Bueno, eta 2000 urtean ere Hilario eta Joxan ikusiko ditugu prest Izarora joateko? Nik usten dut bai, osasune bakun, pentsatzen dut bizo bai, bizo ziu. Pentsate baietz, urteako reengantxe gara batzuk, eta bai, pentsate baietz. Ba, eskerrik asko Hilario eta Joxan, eta ia badatorren urtean ere berriz elkar ikusteko aukeri izaten dugu. Mila esker eta bidaio ona izan, Zeuri, eskerrik. Eskerrik zeuri. Bueno, bakitxu, piztu dira itxasuntziko motorrak eta bagoaz Izaro Irlarantz. Han ondoren teila botako du alkateak uretara eta ikurrinaren jarriko da Izaro Irlaren tontorrean. Hola! Zein da zure izena? Zein da zure izena? Unai! Nora goie? Bakoran. Bueno, orain Koldorekin, Koldo arrantzale ohia da. Koldo, zen nolako itxasua harrapatu dugu gaur hemen? Gaur hona, apurtxu manekadatxue, bai hona, ez da baixirik. Guretzeko ondo, herriko jentutzako apurtxu beti goten da manekadatxue, embarkazinu mobilu itxuen. Baina itxasuntzi hau mugiten da, ez? Beti, hori guzire katxa da ez mobiti, Eta da manekada pura apurtxu batean bat, itxasuntzi txikizia da, eta harina mobilu. Hori zeurentzako bakitxau, zentza zeuek asko mobiten da. Zabalantza batean jarraitzen dugu untzi honetan, Salvador Divino untzian, eta zeren zain gaude, Hilario eta Joxan Izarora noiz iritsiko zain gaude, eta bertan jarriko dute ikurrina.
Bidean dira, eta antxe ikusten dugu Izaro, gaurko altxor preziatua eta kaioak han izango dira testigu, Joxanek eta Hilariok ikurrina nola jartzen duten. Baina momentuan, zain hemen inguruan untziak, kolorea nagusitzen da, gorria, urdina, ikurrinak, eta primerako umorea eta festarako gogua. Esan bezala, Izaro irla pare-parean daukagu, eta Joxan eta Hilario noiz iritsiko zain. Kaioak ere zain daude, eta antxe jarriko dute ikurrina iazkoa kendu eta aurtengo berria jarri. Komentatu digutenez, ez dakigu hurrengo urteetan ikurrina edo Bermeoko bandera jarriko duten, baina momentu zaurten ikurrina izango da. Ia noiz iristen dira eta guzti honen berri ematen joango gara. Eta iritsi dira Hilario Urtenetxe eta Joxan Apraiz. Antxe daude Izaroko tontor-totorrean, eta antxe ikusiko dugu ikurrina kaioz beterik inguratuta, eta antxe dago ikurrina, ia berriz ere ikusteko parada izaten dugun, hemen jendea txaloka hasi da, eta antxe azkenean ere iritsi dire. Hilario komentatu zuen nahiko zaila dagoela igotzea, eta batez ere berriro beruntze jaistea hori une batetik bestera egingo dute. Untziak bueltaka eta bueltaka ari dira, Bermeoko alkateari ere kantuz jardun dira hemen inguruan, eta gero Hilario eta Joxan etortzen diren bezain pronto, Juan Carlos Goyenetxea, Bermeoko alkatiak, teila botako du, eta urtero esaten duena, onera arte iristen dira Bermeoko itokinak esanaz, aurrera jarraituko dugu Elantxobe aldera. Eta jarraitzen dugu Salvador Divino untzian, hementxe dator Juan Carlos Goyenetxea, Bermeoko alkatea, teila ere hortxe dago, eta ez dakigu hemen karga larregi ez ote dagoen. Oraintxe botako du teila, txistulariak ere hortxe, jende largi agian alderdi honetan. Eta zain Juan Carlosek noiz botako bere teila hori. Yo quiero dejar herencia, Hortxe, Bermeoko txistulariak. El flash. Quítale el flash. Joder. Claro, es que no invisa, Es que beste la zai gusten. Hortxe dauka teila eskuan, oraintxe botatzeko prest. Eta urteko esaldia esanaz, hemetxe honez iristen dira Bermeoko itokinak, botako dutela. Ikusten duzu inguruan ere untziak. Hortxe doa teila ba. Bermeoko itxuginek. Eta teila uretara junda, onera arte heltzen dira Bermeoko itxokinek esanaz, Juan Carlos Goyenetxeak bota dutela, eta jendea txaloka. Bueno, ez da oso erratza hemen alkatea harrapatzea, baina gurekin dugu Juan Carlos Goyenetxea. Juan Carlos, eguerdion? Eguerdion, bai. Bueno, aurten ere jendea gainezka hemen, untzi honetan, aurten iaz gogoratzen ez, Mauricio Berria untzi izan zen, baina aurten Salvador Divino. Bueno, bota duzu teila, eta nola esan duzu? Onaino heltzen dire Bermeoko itxuginek. Eta zein da esan nahi horren esan nahia? Onaira baten, Izaro dela Bermeoko zati bet, Bermeoko lurraren zati bet, eta Izaro be, Bermeoko itxuginen barruen daula. Bueno, lehen Hilario eta Joxanekin egon gara, komentatzen ziguten datorren urtean ero hurrengo urteetarako kontutan hartu beharko dela Izaron ikurrina jarri beharrean Bermeoko ikurrina jartzea, hau da, Bermeoko udaleko bandera jartzea. Bueno, bakoitzak beran ideiak eukiko da, respetatu behar dugu, bai orain arte batez be ikurrin imintze, eta, bueno, nik uste dut hori dela aurrenantzien esan beharko dela, bai, bueno,
gehiengo batek aldatu egiten bada hori, eta Bermioko ikurrine mitxeko bada alkatik ez da bingo betetu baino. Aginduek. Bueno, Juan Carlos, Izaroko irlaren historia pixkat atzera begiratuko dugu. Bueno, historioak, edo kondairak dio hor estropada bat egon zala, Mundaka eta Bermio artean, elantxobekoek, bueno, hor juez bezala jardun zirela. Konta iguzu historia hori? Bueno, ez da konstatata historia hori edo kondair hori, bai hala handinoe. Egon zala estropada bat, Bermio eta Mundekaren artean, da estropada horretan epaile legez elantxobetarak esan zirela. Eta bueno, hori da bat da Bermiokuek direla Izarolaren patrimonio lurra Bermio barruen dalaku. Ez da konstatata benetan esan da uste dugu beti izan dela Bermio. Eta bueno, apurtzu bet tipiko esatilez hori badan lehenda edo horretaz hor dago. Zesanik ez horri dela eta beste izen batzuk atara dire esati bat gara dago, Mundekarrak erantzu betarri makuesa ditut da porro bizto juez txarrak legez. Bai hor geratu di topikuek eta hor dago. Argi eta garbi dago, udal ordenantza zehatz eta mehatz jarraitzen duzuela. Bai, Bermio bera izakeran oso herri zaharra. Badako protokolo batzuk bete biharrak eta arauek oso hori betetu bihar duguz. Gaur da egun beste egun beta esati baterako dagonila edo agostuen 29an San Juan de Golla eguna, hanbe San Juanera juten da korporazio, bera udala, eta hanbe beste akta bat sinatzen da zinegotzi Bermiokuek izaten hango tresna zelan dauzen, ganera Elizeko arduradunari pregunten dentzu alkatiek, benza bertan, dauz protokolo bat edo arau batzuk, orain dela urtietarik, Bermioko udalak jagonin jauenak eta horretan jarraitzen dugu. Ustun dugulakon, beran markaten dugula histori bet herri honetako ez da. Bueno, Juan Carlos, eta bukatzeko elkarrizketa hau, zer esango zenioke hemen dagoen jendetza guzti honi? Benetan, alde batetik eskerrak etortia itzik, eta beste alde batetik, ikusten dalakon amaiera baten gizartien ikusten dugun egu, Bermiotik hasi eta Euskal Herri nabaitzute, jente ezbardini dana euren erretzizetan eta politika eta gizarte mailan defenditen duguna ea ezbardinetara, hemen deuzela presente dana batunde, eta hori dela amaiera baten gizarte errun bihar dugune. Alkar tolerantzia eta zaiegaz alkar ondo pasa. Juan Carlos Goyenetxea, mila esker gurekin egoteagatik eta zuk ere Madalenak ondo pasa lanean eta disfrutatu alduzu neurria mintzat. Eskerrik asko eta, lanean zati batean, protokolo maitxuten doniko aleginduko gara disfrutatzeko. Mila esker. Zeugeri. Salvador Divino untzian jarraitzen dugu, hemen jende ugari, jende asko, momentu batean uste genuen, hor uretara joan behar genuela, baina ez horreitio, bagoaz zelantxo beruntz, eta hemen zerbait jan zerbaiteran, eta bitartean lagunak ere egin ditugu. Susana Regidor, Bermioko kultura animatzailea dugu. Susana, kaixo, eguerdion. Bai, eguerdion. Pentsatzen dugu honako egun bat prestatzea eta aurrera eramatea bere denbora eramango duela, ez? Bai, hoize da, pentsatzen dut, gitxi gora bera martxon edo, azten garela pentsaten Madalen eguna antolatu bidela, ze hori ez da, egun bateko kontu, hainbat gauz egin behar dira, alkati berak azten da biharrien, berak egin bidauz gestioak adibidez barku topateko, nahiko importanti da hori. Gero, hainbat gauz ez dizena ikusten egiten dira, elantxoben batzarri importante bat egiten da, batez horko, zirkulazioa eta jendie eta, kontrol hori gordeteko baita osasun aldetik eta neurrizek jartzeko. Da beste aldetik geu Bermion gauza batzuk prestatzen du, adibidez, laster sinatuko da bien aktie, geuke aurretik prestatu bidu, eta gero autoridade guztiz sinatuko da bie, eta geuke imini behar duguz euren izenak, baita barkorak hartzen du zer jateko, enkargatu, txisturarizekaz kontakta,
dantzari bi ekarri behar duguz bebai, urtero, gero aurrezkoa itzeko, eta hainbat gestioak egiten duguz. Bai, hemen gustora joaten da, baina kontua da, hor lan handia dagoela. Susana, esan duzu, untzien kontua, aurten Salvador Divino daukagu hemen, baina hori nola egiten duzu, ze beraiek atunetatik etorrita egoten dira, sorteos egiten duzue, edo libre dagoena? Ez, normalien orain nahiko barko gitxi egoten dira Bermion sasoi honetan, danak dauzatunetan, eta egiten dena da, gitxi gora bera hori datorrena, arrainekaz ja itzitzen Bermion, areri esaten datxo, alba dauen geugaz etorri Madalen egunien, egun bate gaitzik eta gero osta bere hurrengo egunien du eslanera edo. Orduan, beti atrapaten da, posible bada, hori, barko bat, Bermiora datorrena ja arrainekaz. Beraz, eskertzekoa da, ez? Beraien postura ere, barkoa utzi, lanetik etorri, barkoan gaur elantxo bera, eta guzti hori. Susana, zer kendu eta zer gehituko zenioke jai honi? Bueno, kendu, igual elantxoeko desmadri, suposatzen dut ja beste guztiz baipatu da biela, ze ondo pasati eta gaztiek etorti eta baina alkohol gitxiago apur bategaz be pentsatzen dut ondo pasatuko genuela. Hori alde batetik eta imini, nik ez dakit imintzeko, batez be hori, animazio bidu jende guztizena, Bermiotarren alde batetik eta gero beste guztizena. Eta bakarrik hori, berriztatu edo barriro esan Bermioko jaiak dizela eta jendie gudu enteratie, lantxo beti gero Bermiora junin bidela edo lehen behintzat holan izaten zala. Ohitura hori zala, ez? Lantxo beti berriz ere Bermiora mundakati pasatu duzu da gero. Bai, hori da ohitura eta berriro berreskuratzen dugun ondo. Susana Regidor, mila esker gurekin egotagatik eta zuk ere ondo pasa gaurko guna. Bai, saiatuko nahi, eskerrik. Hoxe da, eta jarraitzen dugu esan bezala Salvador Divino untzian, eta orain mokoitxo bat hartzeko aukera izaten badugu, horra joango gera, eta elantxoben berri zuekin bat egiteko aukera ere izango dugu. Bueno, Bernardo, botada teila uretara, eta orain lantxo berantzekoaz. Zertara? Bueno, elantxoben inbidu, betiko Madalenako zeizek, tradizio zer da, manteni du, udaletxigaz izen plazara, aurrezku dantzan egin, alantxobeko alkatigaz, amundekako alkatigaz, eta gero zaize ibili eta disfrute, berda, egun, Zu parranda egingo duzu? Hombre, claro. Ze ordura arte gutxi gara bera? Bueno, gau pasa da. Gau pasa? Ibili zara inoiz barkoan? Beti etorri barkoran. Eta ez zara inoiz mareatu? Ez, gaur esan da lehen bidarren. Mareatu zarana? Bai. Orduan gaur mareatu zara? Bai. Hau dena kanpotarrak dira. Bai. Edatea etortu dira. Eta bertakoak, bermiotarrak? Bermiotarrak gutxi, gehienak itxasen daude lanian. Aitor, zuk nola azalduko zenuke, nola esplikatuko zenioke atzerritar bati zer den Madalen eguna? Nahiko errez. Lehen izan zen jai bat, baina inda bakarrik edateko eta lehen. Zergatik botatzen da tila bat uretara? Hori ugartean rolloa eta hori mundekakoak eta hori dena. Baina jendeak badak histori hori, ala hortaz paso egiten duta... Ez dakit, kanpotarrak ez dakit bakiten, guk bai. Zu zertara etorte zara? Ni, ondo pasatu. Eta pasatzen duzu? Bai. Uretara salto egiteko asmorik? Aurten ez? Zergatik? Betxu zelako den bolitzen dago. Eta zergatik dauka lantxobek hainbesteko arrakasta jente gaztearen artean? Begiratu gara. Musika! Ze politxa den musika ez da? Irudiekin lagundutan, askoz ere gehiago. Ea ze iruditzen zaizkizuen hauek.
Kalian gora, kalian bera, kalian gora, kalian bera, kalian gora, zezena. Eta untzian beti gora egin zela, Elantxo bera iristen ari gara, norekin egin dugu topo eta Carmelo Landarekin. Carmelo Landa, kaixo, eguerdion eta ongi etorri. Eguerdion da, eskerrik asko. Bueno, lehen komentatzen genuena urte eta erdi kartzelan pasandoren, Madalenetarako hementxe zode. Nola bizi duzu Madalen jaia, Carmelo? Ba, itzel, egi esan hemen esanleik etxe hau zoan ahola ze ni begira hangoan, hango zegoa. Handago sarrera, hieko sarrera, eta beraz ba urtero etortzen az. Aurten pasozaten gauza bat ederra, benetan. Ba, goizaldean basauriko gartzelatik atera gintuzten azkenean, eta hieraino ailegau, ba, etxera ailegau, eta antze ikusineban, lehenengo ikusineban gauzi gainera, taka, zen Juan Carlos, Bermioko alkatin eta laguna handizaren nota, ba, gonbiapena egiten. Nik egia esango badizu, ba, azutan eukan ez da jaia zer zen be, eta gonbidapena ikusineban esanan ara, ba, banoie Madalena tarata, hortze etorri nazpozik, posarren. Derrigor etorri bier. Bai, posarren. Bueno, Carmelo, eta gaur ez zarengo duzu, orain Elantxo bera eta berriz bueltatuko zara Mendakaruntz edo? Bai, begira, hemen urtero egiten dugu bide bera, ez da, urten horre Bermiotik, gero Izaro aurrin, ba, teliarena eginda ikurrin ipini Izaron, gero Elantxo bera etorri, Elantxo ben goraino joan, poteo ederra itzen da, gero Baskari egiten da bertan angoian, eta arratzaldean berriro bajatu porture hartu eta Mundakara joaten gara, eta Mundakan, ba, hemen daukagu Mundakako alkate zabe, beragaz, han udaletxe aurrean egiten da olako harrera bat, eta, bueno, han dantzak eta egiten dira, eta gero ostabe Bermiora, eta Bermion, ba, pasakaile famatu egiten da, udaletxe aurrean amaitzeko, ez da, dantzan, ederto. Bueno, ba, iritsi gara Elantxo bera, untzia gelditu da, eta Carmelo ere agurtu egin behar dugu. Carmelo, mila esker gurekin egotagatik, ondo pasa jaiak eta beste bat arte. Eskerrik asko eta bardin zeu epe. Mila esker. Bueno, Ana Isabel, ez dakit nik non de montre bilko den eta norekin, baina ni behintzat heldu naiz Elantxobeko porturan, eta ona momentu batetik bestera, alkate jauna, Bermioko alkate jauna helduko da, eta bertan jasoko du Elantxobeko alkatezak. Eta, por cierto, hemen daukagu beraz goazen galeratxo batzuk egitera. Orain zaude Bermioko alkatearen zai. Hori, egon naiz itxasuntzian egon naiz berarekin, eta orain itodia batetan etorri naiz, eta berari emango diot orain nire herriko makila. Egia da gizonezkoak beti berandu heltzen direla zita guztietara? Bueno, ba, ez dut uste. Juan Carlos berandu xamar dator, ez da? Ez, sasoiz datorri, beti jakin behar da nor dagoen itxaoten, Eta, bueno, merezi badu harin etortze bat, harin etorriko da. Eta merezi du orain honetan? Nik uste du baiet, hori gero berari galdetuen, nik uste du baiet. Mari Carmen, eta hemen Elantxobeko portura heltzen danean alkate jauna, Bermioko alkate jauna, makilak trukatuko dituzue. Bueno, nik nire herrikoa emango diot, eta orduan berak aginduko du gaur hemen Elantxoben. Eta zuken makilarekin emango diozu, edo makila emango diozu? Bueno, hasieran makila emango diot, eta gero aurrerago ikusiko dugu. Segun nola portatzen den. Hori, eta uste du gaina janariale... Dios mío, boni patron! Ez dela irona izango, eta igual eman behar dio makilarekin, Ze janarira Bermioko udaletxea konbidatzen gaitu. Orduan beraik ordaintzen dute. Bai, horregaitik, gero esango dizu makilarekin eman dio dan, ala ez. Bale? Bale, ba, eskerrik asko, Mari Carmen. Hala, gero arte agur, eskerrik asko zuen. Bueno, ba, Elantxo bera iritsi gara eta hemen aprobetxatu egin behar da. Ikusten duzu hemen atuna eta kipula, ardoa, hemen jendea ondo zaintzen da. Kaixo, eguerdion? Bai. Eguerdion? Bai, bardin. Zu konzentratuta egon ez, hemen platerian dagoenarekin, zer jaten duzue? Zea bestu dun? Zer jaten duzue? Atuna kipuliaz. Atuna kipuliaz, ardo pixkat? Eta makailu, bai. Makailu, hori zuaz, makailu horri entze. Eta zergaitik atuna eta makailaua? Hori delako noiture bat betitzen dune Bermioko portuen eta Madalen egunien etxietan, da danatan, delako guztietan. Hori da plater ona, kozuena eta etxen dana beti. Beraz, Madalenetan, ohitura ez galtzeko... Atan eta Ramai egunetan, da danatan. Atuna, kipula eta makailaua? Makailu hori zuaz. Bueno, ba, eskerrik asko eta abestu gogor lehen eriko izaitut eta. Bai, ederto. Gero arte. Gero arte agur, bai.
Kaixo, zuk ikusi alduzu nola eman dion makila batak besteari? Ez nik. Ez duzu ikusi? Ez. Ikusi zelan emotzan bata bestiai makili? Ez. Ez duzu ikusi. Keba, ametxe hoga ikusteko eta baina, keba, ez dugu ikusi. Zer mongo zintan bat ematei, makili edo makilia? Makilla, sobre todo. Zeinei? Zeuri. Kaixo, zer modu? Kaixo, Ana Isabel! Nahi, zer moduz? Aspaldiko! Ondo! Ondo, zer moduzko bidaia izan duzu? Zoragarria, egin nahi. Izenarekin hasiko naiz, Salvador Divino Untzien etorri naiz. Salvador Divino eta Bermiotik salbatu elantxo bera. altzaitu, Ana Isabel. Divinamente. Divinamente. Salbatu naute. Bueno, sekulako bidaia egin dugu. Etorri gara, untzia onela etorri da. Momentu baten uste nuen uretara erori behar genuela, baina ez da horrela izan. Alkatea, udal zinegotziak, kultura animatzailea, ikurriña jarri duten, Josean eta Hilario, bueno, eta untzia, gainezka gero, atuna, txakolina, makila, sekulako bidai egin dugula, benetan. Eta zu zer ekarri duzu? Ni zer dakar barkoan etorri naiz, eta zer dakar barkoak, aram, Dakar, primerako giroa, parrandarako gogoa, atuna, bakailoa ere bai, ardoa, txakolina, zer nahi, ura guztia. Eta hortaz aparte, gu, alkate jauna eta horrelako pertsonai interesgarri, baina importante gabe etorri gara, beraz, lasaiago. Berriz ere moztu beharra aldaukagu. Nik uste bai, ez du alde batetik joan eta ni bestetik. Gogorra da batak bestea ustea eta besteak bata ustea, baina badakizue bakoitzak bere giroa dauka, ni portuan geratuko naiz, parranda gogoa daukan jendearekin. Eta ni aurreskua dantzan egitera noa. Baina dantzan egiten badakizu? Noski. Denetiak inezka honek. Eta gaur aurreskua dantzan egitea tokatzen da, beraz, ni banoa alkatea, udaltzai, guztiekin. Denekin. Bueno, gero ikusiko dugu berriz ere Alkar. Gero arte! Aio! Bueno, a ver, txon. A ver, hau zer da? Madalena. Claro. Ez dakizu. Bai, baina... Urterako zu hauna etorten da ondino ikasi bari zauz, Madalena, Bermeoko Madalena, baina orain elantxo ben gaude. Orain gauz elantxo ben, bai Madalena da, Bermeoko jaia. Bai. Egun bet, bai ebera unikue. Mundiala. Kristona. Bai. Jesukristona. Jesucristo eta Marri Virginita danak. Bai, eta Santa Maria Madalenarena ere, bai. Bai. Ondo pasa dano Madalenak. Bueno, ikusten duzue ze ondo inguratuta nagoen, ez da? Hazen nolako neska kuadrilla hemen elantxo ben aurkitu duguna. Bueno, zuek nongoa zarete? Mundakarrak. Eta mundakarra hauei galetuko diegu. Iztarok irla, nongoa da? Mundakarra! Baina... Bermeokoak trampati batzuk dira. Trampa egin zute. Bai! Eta nola dakizue zuena dela? Paperik edo baldokazue? Ez, mundakatik hurbilago dago. Hurbilago dagoela. Ikusten da. Iberta nahi? Eta zu? Irene. Irene eta Berta eta Irene, ez egiten duzue duo komiko bat edo laguna zarete besterik gabe? Besterik gabe, lagunak. Eta ondo pasatzen etorri gara, eta... Lehenengo aurtengoa, ala badala? Bigarna. Orduan, iazkoan oso ondo pasatu zenuten, eta aurtengoan errepikatu. Bai, baina iazkoan jente gehiago gontzen, uste dut. Bai, nik ere bai uste dut. Zergatik dela mazu buruan landare hori? Daukazu etxean lorontzirik edo... Bai, pillo bat. Super bat pila bat edo zer eratako pila? Bat. Bueno, eta orain, Juanjo eta Juan Luis ekin gaude. Bai. Zein da Juanjo eta zein da Juan Luis? Ni naz Juan Luis. Eta orduan zu Juan Luis? Juanjo. Juanjo, claro. Zergatik izen horiek? Bueno, nire amak eta hile bola bintzebelako. Juanjo. Bai. Juan Luis! Vale.
Ni pentsatzen dut, Gernikakoa dela. Gernikakoa, ez batarena, ez bestearena. Ez bestina, Gernikakoa na. Bueno, baina Gernikakoa ez alda arbola, Gernikako arbola. Izaro bai, oin? Izaro ere bai. Oin bai. Martxa honetan Gibraltar ere Gernikakoa izango da. Zein? Gibraltar. Datorren urterako bai. Zergatik etorri zarete, bueno, ondarrutarrez, zehatxik etorri zaze elantxobea? Bueno, ba, hemen kiston ambienti, kiston jatxe, da ona etorri merde, derrigorrez. Euskaldun bat ona, derrigorrez etorri berde. Hombre, baina no kezka kabiaten. Kabiakoa, batzuk goxan besti behiam, kabiakoa. Bueno, eta hemen daukagun hau Julio da, eta Julio, bueno, erderaz ustaila hilabetea da, baina hemen dagoen hau Uruguaitik etorri da, eta badu Euskal Herriarentzat ezan nahi duen zerbait. Gure Euskadi! Bueno, Iratxe, ba hementxe gaude? Lekeit, hoi elantzobe. Elantxoben hori da. Bai, hau apur bat pizkat arraro samar, baina oso ondo. Ba, ez dakiz zergatik izan daiteken? Ez que udalekuetan egonaz, 15 Lizarran. Eta orain elantzoben, bak zer den hori? Hori udalekuetan egon eta ondoren elantxobera etortzearen antzekoa da. Ba, bai. Bai, eta zer moduze udalekuetan? Oso ondo, primeran. Orain umeak eta hori, bueno... Umeak dituzu? Ez. Umeak egon dira udalekuetan Lizarra. Orain pena handiz, baina oso ondo. Baina negarrik ez duzu egin. Bai. Arratsaldeko laurak eta azkenean atera da eguzkia. Bueno, eta orain hemen Gernikako Josebarekin gauden, Joseba zer moduz? Ba, itxel, hemen Madalena pasetan. Zertara etortze zara zu ona? Hemen, ba, giru ikusten apurtzu eta dantzana neska guapak ezeutzen da, ia. Esan diate hemen energia pilo galtzen diala eta zuke, bueno, zure amak, ba, bokadillo ederrak ekartzen dizkizula. Nire ama kriston bokadillo ekipitzetuz gaur, esta señora binin jaote pernien bokadilloa da, ba. Bastante ondo, martxan ziduteko injerra hasta. Ba, momentuz gauza oso ondo da, hola, eta... Bai, ondo da, bai. Orduan, somatzen dut komentario horretan dagoeneko ligatu duzuela. Bueno, ligatzekoa beste kontu bada, ez? Lehengo gauza da, ondo pasatzea, bigarrena ligatzea, no? Etortzen bada ederki eta ez da etortzen. Eta etorri da edo oraindik ez? Ez da etorri ez. Agian autobusa galduko zuen? Behar bada, bai. Nik uretan ibiltza etorri naz, uretan ibiltza. Bagizu, gaxan, igerixen bai, gitxi baina ondo. Flotadorak eta mangituk etxin lehazuz. Etxin lehazuz, ez. Uretan ibiltza da, hemen kriston ambienti da. Hori etxik etorri nauna. Ondarrutik. Markinatik. Markinatik, bai. Da ondo. Jente asko da eta ambienti ona. Da uretan ibiltza etorri naz. Ba, bueno, lazer ja... Bermeora antza joango gara, eta gero ba, ikusiko dago, a ber. Zeinena da Izaro, Bermeorena ala Mundakarena? Kondaira gino, zer gino kondaira? Bermeorena dela. Arraunlari batzuk egon zirela, batzuk besteen kontra, gizon bat hil zala, eta Bermeok hartu ebala. Aldapa guztia pasa ondoren, iritsi gara azkenik ere Elantxobeko plazara. Eta udal ordenantzarek dioena jarraituz, ohoreko aurrezkoa hortxe dantzan egiten ari dira, eta bertan ikusten ditugu Bermioko udal txistulariak, Bermioko alkatea, baita Elantxobeko alkatea ere, eta Mundakakoa ere hortxe tartean dago. Zan behar, Juan Carlos Goyenetxeak esku artean daukan makila hori Elantxobeko udal makila dela, berari gaur eman diote, izan ere gaur, bai Bermio, Elantxobe eta Mundakako alkatea izango bai da, egun batez, hortxe ba aurrezkoa Madalena jai honetan.
Kaixo, hauexak izan dira aurtengo azkenengo madalenak, baina aurtengoak ez ezik baita mende honetakoak ere. Baina kontuz, ez dira izango eta gure bizitzako azkenengoak. Ez, horixe, ez genuke nahi bentsat, datorren urtean berriz ere emetxe elkarrikosiko dugu, hau da, 2000 garren urtean? 2000 garren urtean, edo bestera batera esateko urrengo milurtekoan, beraz, ordura arte, agur eta ondo izan. Agur. Gaurko egunez, Elantxoben jaiari etekin oso atera nahi dion jendea batzen da. Azken gabeko parranda egin nahi dutenak kostaldeko herri eder honetara etortzen dira. Baina bidaia ez da hor bukatzen. Askorentzat toki hau beste bidaia baten abia puntua izaten da. Sarri gertatzen den antzera, oraingoan ere, irudi batek nile hitzek baino argitasun gehiago eskainiko digu. Ara zer gertatu den. Ia ahaztu eta esan gabe geratu naiz. Zera, aurten, malen jaietan, mendeari agur esateko berrikuntza bat izan da. Etzaie bururatu ba denak uretara sartzea. Elantxoben gazteak nola ibili diren ikusita, agintariek ere beste horren beste egin behar. Eskerrak susto handia baino ez dela izan. Ez duta larri ibili direnei eupada bat bota nahi diegu eta albait adinen indar berritu daitezela. Zer egingo diogu ba? Horiek jaietako kontuak dira. Datorren urtean denok flotagailu aldean eta ondo puztuta.